Instrumentu hau sortzeko bi koilaratxo beharko ditugu. Horrelako koilaratxoa badira hobe, gerozta handiagoa, zailago. Vale, bata bestearen kontra jarriko ditugu, eta behin jarrita dauzkagula, eta kontran segitzen dutela, sartuko dugu lehenengo hau, bai, bueno, zuen pantailaren ezkerreta gehatzen dara, nere eskubitara. Sartuko dugu behatz nagia eta luzearen artean. Eta beste hau kontran sartuko dugu luzearen eta erakuslearen artean. Behin biak hor dauzkagula, bigarren hau, hau da, erakuslearen eta luzearen artean dagoena estutu egingo dugu. Eta bestea izango da libre ibiliko dena jotzeko, bai? Hau estu eta hau libre.